Gogoratzen ezela eskatzak egian, bentana txikitsu bet, eta eren ondan esan kalendazio bat, Ama Birginie, Begoñakoa, horrena, egotezak, Jesusen bilotzen kalendazio bat egotezan, no? Errosaio errezetan egunar. Ama egotezan askotan, errosaio errezetan, inabari zelukeri kendu, da horrek eitzen handik, barrotik apartetan da hori. Da, gu, eta nezik zentzen nien, beloniko dut, da, igual, bat abesti, barri edolan, amak bitxizkunde. Horrek, eta nezik eta amak buruz errezetan, hori zentzen zago, da izatezen gure gutxi edo gotezan nahi zen kalendazio izatezen hori. Horrezan izatezen Santo Rosario retransmitido de la Basílica de Begoña. Zer, radioari be, telefunken bat horrogon dio eta onzan da, radioan errezeioari be segidut ezakon. Hori familia osoan, Gero... Danak, ez da? Danak. Gero beste batzuk, ganez ezarroa gero jatezien, bezek eratzitzeko edo, da ez nire da itxeta baina, ez errezeioako zazuian, izetezan, danak. Eta kontuz, gu gaztetxuten, eta ez barre eta... Mira, digaz, esliketa bat, ez ala, hori...